tradiziotik gatoz, eta ez teun nahi alde batera utzi hori. Bizipenetatik ateatzen ditugu, ez? Batez ere igual hitzetan ikusten da hori gehiago. Musu beti dagoela inseguridade punto batarako zuen hori zelan jasoko dagoen jentiak. Disfrutatzeko momentua, baina bai da pixkat barruak mugitzen dizkizun ekitaldi bat. Neomak, ilargi berria. Zerbait amaitu eta beste zerbait hasi deneko une ilun eta misteriotsua. Oraindik argia agertu ez, baina iluntasunak bere barruan aukera bat eskaintzen duenean agertzen dena, hilberria. Hala datoz Neomak, amaieren eta hasieran arteko zirrikitu horretatik, ez itzala izateko, argiaren iragarpena izateko baizik. Gaur hitzak edo hauen gabezia baldintza den garaian, galderak jarriko ditugu mahai gainean Neomaken musikaren erritmoan, aioiai kantaren akordeetan. Ez dugu ilargi oso bat behar. Bai, ilargi berria aski da dena berriro hasten dela gogoratzeko. Ongi etorri berriro ura bere bidean proiektura, Neomak. Deneko galdera, ilargi berezirik behar duzue aurten ura kontzertuan parte hartzeko, edo nola zatozte? Zuek veteranoak zaretela ja. Veteranoa da igualitze. Ondo zigia. Gogotxu, nik uste dut ez, guretzat sarrera oso politxa izin da. Eta horre esan duzun bezala, beste abia puntu baten hasiera edo, eta justo ura ere bideanekin, derrez buelta hori itxea, guretako gore bat. Ondo. Eta zer suposatzen du zuek moduko talde baten zatorrelako ekimen batean parte hartzea? Zer ekartzen mizue? Ilusioa handia horren parte izatea alde batetik, taldearen izango nuke ardura edo bentsat konpromiso bat badala, bai ikustera joan jende horrekiko, lanen dabilen jende horrekiko, eta aldi beren disfrutatzeko momentua, baina bai da pixkat barruak mugitzen dizkizun ekitaldi bat, eta guri ere pixkat nervi horiek igotzen zaizki gula goraino, izango nuke orduan. Bai, haintik ikusten zaizue gero zenatokia, bai, nervioak. Baina barrutik badi joa, Oso ondo. Bale, Neomak sortzeko zuen hitzak hartuta, noiz, nik jarri dut gainera eta nola, hasi zen jokua. Zelan sortu zen tradizioa eta gaur egungo musika uztartzeko ideia hau eta zergatik? Gure egun erokotasunan ikusten markatzen zerbait dela, edo erakusten den zerbait tradiziotik gatoz, noski, eta ez teun nahi alde batera utzi hori, baina bestalde batetik gu gaur egune beste musika pila bat aitzen dugu, beste estilo pila bat, eta hori ere bai gehago, orduan da zergatik ez uztartzea ez, eta aberasgarritea hori zentzu baten edo. Oso ondo, tradizioa eta gaur egungoa, orduan. Zuen hitzetan, konpromiso ezaren ideala ez da beti, erreala, bai? Hori hartuko dugu, hurrengo galderarako. Venga, aioiaik aurkitzen du erronka, konpromiso eta askatasunaren tarteko tentsio horretan, bai? Zer konpromiso behar du musikak gaur egun zuentzat? Hitzetan igartzen da, konpromisoa daukazuela zan behar duzuen horretan, ez? Bai, igual bai da hori, punto bat, ez? Konpromiso bat bai dela azkenean, jende askon gana iristeko aukera hori daukazulako, eta askotan mezu garbi batek edo esanguratsu batek zuretzako, zergatik ez, igual beste batzuk identifikatuta sentitu, eta hori partekatzea, eta aldarrikatzea zentzu baten, eta musikakin berdina. Konpromiso hori baita pixka bat transmititzera baita zuk sentitzen dezun hori, eta berdina konpartitzera igual, ez? Tresna bat moduan da igual, ez? Musikana. Bai, eta konpromisoa ez dakitzeo puntutaraino, konstienteki behintzat, baino egunerokotasuneko egoeretatik edo bizipenetatik ateatzen ditugu, ez? Batez ere igual hitzetan ikusten da hori gehiago, baino bai, nahi edo ez kontatzen dezun hortan eta mezu hori iristen bada jendera, konpromiso hori da, nahi eta nahi ez. Zerbait esateko itxen duzu musika azkenean ez, modu batera edo bestera, hitzekin edo beste modu batera. Baina ez dakit. Tresna moduan, gehiago, oso ondo, bale? Urrengo ez da rasagoa, bai? Venga, kanta honek harremanetan dugun ardura faltaren inguruan hitz egiten du besteak beste. Ze antzekotasun ikusten duzue harreman utopiko, perfektu eta musikaren industrian ageri den
irudi idealizatuaren artean? Zer da erreala, zer ez da erreala? Wow. Hombre, gu hasi ginean bai notatu denon, bai. Balantza hori gu ikusi dugu baita jondala aldatzen. Eta nora. Bueno, batzutan gauza politagoa, eta euskatzetan, igual latzagoak, o momentu latzagoak. Dana, estenatoki baten ikusten dana ez da erreala guztiz. Bai dauka errealidade puntua noski. Eta kontzertak irauten duen ordu terbi dana delako hori, oso erreala da, noski. Ez da gauk este realidade potolo bate bai. Nik hor esango nuke ere kontzertu baten euneko erreala da, baina mikrofonoak ez baduiten ez da erreala. Osea, esan nahi, segitzen duzu aurrera eta igual zaude beste puntu baten ere. Orduan ikustet hor badaola pinpon moduko bat, bizitzan bezala eta sare sozialetan hola bete-beten sartzean bezala. Gauza oso politiak oso erraz jasotzen diala, baina askotan ez dala dana hain polita, hain Ideala. bai, ez da Ideala, Zer desidealizatu duzu zuek? Osea, esaten duzuena gorrotu dugu egitea. Hau ez da Musika ez da beste dana. burokrazia. Adibidez. Gustatzen zaizu musika, ez hori, esaten genuna. Musika itia, edo ateatzen zaizun zinegonoitatik sortze dituzun kantu horiek sortzea, eta gero kontzertuak ematea, publikoakin dagoen tratua, hori badao. Baina hortara iristeko, askotan zenbat aldiz zate du. Gaur ensaioa dakau. Ez da hasten azaltzen kuadrillan, ensaio hortan zingo desun, baina igual kantatu ez dezu iten. Tegoal ez duzu ensaioko. Igual ez dezu ensaioko. Zaude ordenagailu baten aurrean boligrafoakin eta gestio lanak ite. Horren, nik uste dut, komentatu duzuna ez, osea, muskan industria hortatik, baina industria bada, beste edozein bezala. Eta pixkat egon bihar hori bebai ez, nik uste dut badaz ekitaldi desberdinak edo igual egun markau batzuk edo muten dagoena horrez basauz edo pixkat egon behar hori edo nik uste dut hori pixkat desidealizatu dula bastante. Eta horrez banago ez no. Ez da erraza hori egitea, osea, belortu badozue, pausu handi bat. Eta nortan, izango gorga ditzela. Bale, beste salditxo batera noa, bai? Ahaztuz gu ginen hori. Zelan ez da azten gu bat zer den talde baten barruan? Zer egiten duzue, hori mantentzeko? Ez que nik uste tortik sortu dala, ez? Osa, neomak ez da izan bat eta batu gera. Osa, lehengo zauan gu bat, eta gu horrek sortu du hortik sortu taldia. Aurretikan ezagutzen ginen, ez da izan taldekideak bilatzeko momentu bat, behar dut, abeslari bat, bateria bat, eta, elkartzen gera eta egiten dau musika. Ezagutzen ginen lehendikan, laguna ginen, eta erabaki genuen talde bat itea. Eta, ze itxura eman, edo, lehen aipatu dugun berrian eta tradizioan arteko fusio hori, edo, ez? Orduan, gu bat zeon taldean aipatik. Osa, gu batuta egingo zen eta zerbait gura gonin batera, ez? Orduen, Jarraitzen duzu hori pina izaten, badeko zue erritorik, orduan etxen duzuenak abazten atokira igo horretu batera, existitzen doa, zika, zen, pero gauzun dirik, ez? Ez nuke esango, ez? Bueno. Eta aipatu behar da, Bola erantzun interesanterik hor. Venga, harremanetan askotan azala edo irudia izan ohi da bestearekiko dugun lehenengo hurbilketa bat, bai? Zuen kanta bat kaleratu behar duzuenean, zein da zuen lehenengo azal hori, bai? Hartu eman hori, egiten duzuen lana harreman sendo bilakatu dadin zuen jarraitzaileekin. Nik uste beti dagoela inseguritate punto bat, bastante ondixa, batarako zuen hori zelan jasoko dauen jentiak, zelan, eta gehiago pixkat zaiatu garenetan, igual, beste tokeren bate muten, edo zerbait desberdina itzen, orduen, nik uste dut horre, beldur punto bat edo, nire komentetan, justo egin bagauzelako momentu baten, igual bebai, bigarren diskoan lanian, denpora pasau da tontamelde aurreko diskotik, aldaketa potentiak euki ditugu taldian aurten, pasau gara lau izatera, eta nik uste horrek danako igual oin ondion ekartzen duzkula olako, aberra zer, aber jendiak zelan hartuko dauen.
Eta gero bestalde nik uste dut, ez daukula, ez dela beldur bat, ama jendeak ez badago ondo hartzen edo jendeak izgako guztetan, ez, guai, superrondo, bestalde gu lasaitzen gaitu gu gustora geratu izanak, ez? Baina inkontzienteek klaro dagoela hor. Beste hor, konparaketa indaki harremandanetan bezala batzukin daukazu feeling gehiago eta batekin segiko duzu bizitza osoan lagun bat izango da zuria eta beste batek igual erabakiko du, onaino polita izan da eta onarte. Orduan, nik uste hori ere pixkat naturalizatu behar dela, harreman senduak izan lehizke flexibliak ere bere horretan. Bai lagunekin, bai taldian, bai publikoakiko, bai, ondo, bale. Zain dagoenaren damua, ez jakintasuna amua, dinozue. Ez jakintasunak eragiten du desegonkortasunak, ez jakintasunak eragiten duen desegonkortasunak sufrimendu handia dakar, bai? Zerbaiten zain egoteak, oroar. Ze kostu dakar musikan itxaropenei eusten jarraitzeak? Zerren itxaroan egotea beti. Nik uste frustrazio handixa, karri dagoela horrek. Ez dakit, zerbait ez bada etorri eta zain basauz, eta zeo zertarako itxen baduzu musika eta zeo zer hori ez badauketzu musika itxiakin bakarrik, horrez haitxu betetzen musika itxiak, nire ustez. Ez da, zu lanera zoiez, ni lanean oie, nire soldata jaso eta bizkantzeko, hori da, bizitzeko. Eta, gustora joanik lanera, baina horrek ez bana betetzen, eta zen banago eta ez baduzti ordaintzen, ez hor beste zerbait falta jatzu nik uste dut orduan. Ez dakitzen, nuke frustrazio... Frustrazio osnedeko dela, imaginazio. Eta zuentzat ez jakintasunak amua suposatzen du? Edo ez? Edo batzutan ez jakitasun horretan eroso sentitzen gara? Zarete? Ez nuke esango bereziki eroso sentitzen gara, nik ez jakitasun hortan. Igual oker nabil, Da, baina batzutan bai zaitu horren gantxauta egoteak, baina gehiago itxarotze horregatikan ondatu desuna. Eta gure kasuan guk musika egiten baldin badugu da hori maite deulako. Orduan, esan dakoa, frustrazio eta sofrimendu handi esan daikela zentu horretan maite ez duen zerbait, baldin mazaude hor itxaroten eta ber akur hori mezkatzen edo. Ez da, nik uste horrez jakintasuna belotzen dugula asko ez, letran eta askotan hitz egin dugu gertzen be, komunikazio falta egin edo, ez? Letran agertzen da gainera, horrekin lotzen dut, hori bai ikusi dugu, dala. Behar da. Mutetzen bola askotan zozer oso, ez? Baina mendan komunikazio on batekin zenbat erraztu lehiken orokorrian dana, eta... Eta zogarrema zinioz kendu, ez? Idoinean bai, ez? Eta noiz baite damutu zarete talde modura edo, musikan ibili zareten enean zerbaiten zain egoteaz, edo ez? Edo zarete oso efektibat, eta... Nik personaz ninte ez daukatola, sensazio... Ez dakit igual, bakarremate bai, baina zait iritzen egon geanik zerbaiten zain eta zerbait gauzari, espero hori bezortua, espero barik, bai, fanbideen hola, pixka jungia rodatzen eta etorri danakin hartzen, eta zintzur bere alde hor getuko ere bazitan jakin berdala erabakiak hartzen, gelditu eta erabat amain eman gabe. Bai, agertzen diren enean, ez da, aukerak agertzen diren enean hartu eta aurra, ez? Oso ondo, bale. Beste esaldi batera esaten duzue etiketak ez du ordezten errespetua. Bestalde batetik botako duta, bai? Emakume izate hutsak askotan jartzen dizkigu etiketak, bai? Eta ondorioz aurreritziak, bai gizartean, bai musikaren munduan suposatzen dut. Inoiz sentitu duzue emakume izate horregatik ordeztu dela errespetua? Sentitu, ikusi... Bai, ez pasate bai gozula, osasmen. Bai, oraindik dago etiketa. No kresela, baina, bai. Eta zer berda, hori erangitzeko, zuek neska talde potente bat zaretela. Zer berda, horrekin amaitzeko. Nik uste asko dago lagoa indikaniteko, ze letik gara danian. Emakume euskaldun musikari. Bai. Ez? Eta gazte. Eta gazte, musika. Eta igual gainera, orduan,
Claro, hori dena gainditzeko Bidea daukagu oraindik. Bai. asko da egiteko oraindik. Horretarako idazten duzue? Horrelako letrak edo ez? Sortako igotzen jaun. Bueno, bai. Igual bai? Ordezkari Zaren ere, kontzienteki, baina, azkenean, idazten dozu bizi dozunetik, eta, Eta hortza jo. hori lizi dozu. Bai, inkonsienteki, baina ez zeia da, aukera gabe edo norrere ez dala egoko ontzara, ez? Beitu hor daukazu ere zertarako, ez? Musikaren konpromesoa zertarako. Bai. Lau izan lekia beste bat. Lehen aipatu duguna. Aipatzen duzu ere, esara niretzat onena, ni neunen zelako aurrena. Zer esan nahi du neomakentzat, norbere buruari aurreneko lekua egiteak, bai harreman pertsonaletan zein musika. Batez ere, nik uste erabakiak hartzerako momentuan, ez? Piskalen komentatu deunan arira, ze puntutaraino ematen dezun esparru batzutan edo egora batzutan baiezkoa, edo benetan iten naizean nahi dezulako edo in behar dezulako. Piskat, galdetzia hori, ono. Hori da, in behar duzulako edo, bueno, gizarteak esaten dulako, edo lehortan nolan in behar dala, edo lehen esan dugun bezala horrez pasaude, betzaudelako ere. Orduan, klaro, lehen aipatu den konpromesu horri tiraka egoteko, klaro, esparru batzutan egon inbertzea, baina hor sartzen da pixkat gatazka. Koherentea izatea beti Ze puntutan aino gai, ze puntutan aino. Bai, eta momentu batzutan priorizatzea daukazu gehiago, eta beste batzutan igual, bueno, tiro egin, taude beti egoera berdina, orduan, bueno. Horrega tira behar da horrekin. Venga, beste bat planteatzen dizuet. Noiz bilatuko dute zure hitzek behar duten lekua? Nire asko gustatzen zail galdera da, asko. Zuentzat neskak, neomakeen hitzek lortu dute zuek nahi zenuten lekua izatea euskal musikaren markoan, edo oraindik topatzen zabiltzate? Ez da bila jungean, baina ni eta uste taldea orokorrean emaitzakin posi sentitzei dela, edo bai ikusten degula gero, batek bideoa biantzen dula, edo beste batek esaten dizula, letrakin ikusi dut sentitu nahiz identifikatuta honekin, eta nik uste jasotzen den gauza horrek aportatzen dula, eta horrek beti balio dugula. Ilusioa mantentzeko Eta laguntzen dula. Bai, bialun mezuak bai ikusten dugu orokorrean jaso diela, ez? Guk Iritsi bidaitzea gureko ondak zelan Lekutara. Hori bai, mono batxek, superondo. Venga, bukatzeko, kriston bero egiten dagoenak, Venga, bukatzeko, une batez musikaren munduan hasi zineten, bai? Ez talde modura, pertsonalki, bai? Hasi zineten momentu hartara bidaiatzerik bazen dute? Zer esango zeniekete orduan zineten pertsona haiei? Hau. Segitzeko disfrutatzen, hola. Jarraitzeko hortan. Hori balin bada in nahi dezuna, hortan jarraitzeko merezi dula. Bere ontatxar, baino merezi dula. Eta berak gure dago nahi txeko. Osa, ez txeko inguruak zientifikaban eta sentitu ez dan ezer ez txeko. Ondo gongo dara. Bardina. Eta gameta duguna, ez? Priorizatu... Norbera priorizatzea kostatzen da, baina baita faktura, gero ere handia da. Bai, erantzunaitu behar dela, klaro baiet. Eta zuek bezala munduretan hasi nahiko luken gazte bati, aholku bat, horrein dakizun honekin. Berresten detin behar dena gustatzen zaizuna. Eta ez inoiz adibide moduan hartuta pertsona bat edo bakasu honetan gu ere puntu bateraino gauza da erreferente izatea zentzu batzutan, ez? Eskertzen dela geroz eta panorama zabalaua izatea, bai musika estilo aldetik, estereotipo aldetik, zentzu guztitan, baina gustatzen zaizu nahi jarraitzeko. Idealizo barik larrei, ez? Bai, edo pertsona bat, edo talde bat, edo garendu bat, edo nadalako. Kasu izateko Zegero igual ez da benetan ainolan, kantatik guztien. Autentika. Bai, ze personalidadea egia da, gaina adintarte baten baita pixka bat galdu baitezke horrez, orduan uste autentikotasun hori mantentzeak gerora
Kostarteko zezerakela. Bakoitzak behar dula bere bidea. Bestian Afrikan. Eta bere bidea itearren, ez dula nahi esan, ja, etzeanik, ez parte izango, ez horreke ulertzen dut, bidurra asko manten dula azkenian, ez? Zerbaiten parte sentitzea. Beti bilatzen da gero, norberak bilatzen du bere lekua, bere momentua, bere espazioa, bere... Eta hori lortzeko aukera hori ematean norbera bere buruai. Bikaina da. Bai, ez? Eta aldagoen etxeko, aldagoen baliabidekin, eta aldagoetarakin inguruakin, eta danakin. Kontutan hartu behar dira. Daukan inguru dana bakoitza bere panorama ningo dula. Zitxeko lotasula raiolako. Jakiteko zeineri entzun eta zeineri ez. Importante baita. Oso ondo. Oso da, jakingo igual, baina konturatuko da horrera, eta ya está. No, eta no. Oso da guan, atzera. Korrean berandu, baina betu dut bai, ez da. Amainen, neskakoa amaiera zuentzat, bai. Badira esatean ez diren hitzetan sortzen diren nortasunak. Badira soinurik gabe hasten diren kantak, eta badira ilargi berriak. Oraindik argia agertu ez duten edia txikiak, batzutan pizten hasi direnak. Neomak beti entzuten dira akosen, beti ari dira zerbait esaten. Isiltasunak lekua du, haien musikan eta hitzetan, eta galdera bakoitza satelite argitsu baten formartzen du. Aioi askotan esatera ausartzen ez garenaren oihartzuna da. Eta horregatik, ilargi berriak bezala, argitzen dute eta zerbait idazten dute laguntzen ere, neomek. Eta hurrengo hil berrian, guk ere izango ditugu zuen soinua, zuen galderak eta zuen egiak. Eskerrik asko neomak, dena izan nahi eta isiltzen den horri ahotsa jartzeagatik. Eta horrean ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko, zepeneta.